Jakin nahi nuke! Gaurkoan, bi abeslari dituen taldeko ordezkari bat etorriko da gurera. Ea, hirugarren bat gure da bien. Hemen jarraitzuko saietan. Jakin nahi nuke! Apai! Kaixo danoi eta ongi etorri Galdegazteko beste saio batera. Gaurkoan, Txantxiku ikastetxekoak etorri die gurera. Eta nirekin platuan, Goreti Arregi, Irene Zelaia eta Alaitz. Madina Goitia izango die kontrolgelan, errealizazioa jarraitzen berriz, Kemen Malbadi, Keltze Malbadi eta Miren Bermejo. Eta gaurko gonbidatua zein dan jakitzeko, esan ingo, zein dan? Ez, zati bideoa preparatu. Ba, hemen paso bideo bai ba. Egiten zela karantinako gara izan topik, trending, nola. Eixa, trending topik izan zian. Bea, bizitan usen etorrikoa, bata o bestia, iguala dira baina. Buah, jakin nahi nuke. Altxata ama primoak. Jakin nahi nuke. Pistonekin ez bozera asmau motzak zai. Da, zukenako naia erraez. Aupa, naia! Zer moduz? Ondo, nerviosa apurrat, baina ondo. Bueno, zeuik ez, ezta? Dano txantxikuak, zari, txantxiku ikastolat izatezienak, a ber, lagun hartien gauz. Bai. Bueno, naia, zukena taldeko abeslarizetako bat zara, plani bai, ez da bururako? Bai, bueno, justo zukenakin nola asko ez, baina, bueno, gaurre grabatzen du oinati bizirik, aurrera urtengo gala, hor zehose. Eta, bueno, gero asteburutan pare bat kontzertu ikustera, eta listo. Asteburutan libre ez dago kontzerturik. Bueno, zukena ezagutzen ez da benendako, bideotxo bat be prestatu dugu, gure Aitor Agiriano lankidiak indauena, ikusi ingo. 2003an jaiotako musikari oñatiarra izango dugu gaurkoan saioan gonbidatu. Naia Erraez, fisioterapia ikasten da Bilbon, kafezale amorratua da eta gominolak asko gustatzen zaizkio. Lotxatia ere bada eta kontuz. Arropa lapurtzailea ere badela jakin dugu eta. Aizpari zenbat arropa kendu dizkiozu? Pandemia garaian sortu zen Zukena taldeko partaide da, beste 5 lagunekin batera. Ez dakizuen, baina Instagramera maxapak igotzen hasi eta gero... zer egiten du murukor? Bueno, jarrai dezagune aurrera. Esan moduan, pandemia garaian sortu zen Zukena taldea, 6 lagunez osatutako musika taldea da eta gure gaurko gonbidatua horietako bat da, bertan gitarra jolea eta abeslaria hain zuzen. Gaztea maketa lehiaketan parte hartu zuten, bosketa fasea pasatzea lortu zuen nahiak taldeko kideekin batera. Fase hori eta gero ez bazuten aurrera egitea lortu ere, agertoki dabil 7 kantuz pasaden urteko udazkenean kaleratu zuten pop-rock musika doinuak oinarri dituen diskoari astindu ederra ematen. Gehiago zango dizuet, horren urduri egoten dira emanaldi bakoitzaren aurretik, afaldu ere ez dutela egiten. Bai, ongi entzun duzue. Eta adi, musika zainetan daramala argi dago. Operazion Triunfo lehiaketako jarraitzaile da eta Martin, Naiara, Ruslana, Lukas, Pol onena, ez da? Noren aldekoa zara naia, berehala kontatuko diguzu. Txantxiku ikastolako ikasleok eta oinatin osinaldeko Manuel Txomoduan ezagun zaren Imanol Beloki goienakoa, hasi hautsak berotzen, kantuan hasteko ordua da eta 3, 2, 1, eman negurra. Naia Erraez, ongi etorri Galdegaztera. Zer naia? Ez dakit, jaimizte gauza nila nintzen akordain bideo horreik nun dauzen bez. Deskriba ben politxe izen da? Bai, oso ondo, oso ona. Kompletua? Bai. Horre, atzien egon da bat lan pista bat muten, informazioa muten. Kazetari xa. Joe, ja, notaien da. Ondo. Zela okurri usat. Hautz barik edatu zara, Hasi horretik hautz barik ez gare hasita. Bota, venga, ba. Zela okurri usatzen taldea sortzia eta zeintzuko saketan duzu taldia? Ba, berrau danaz izan, kuarentenan apurratez, nahi izpiaktan ikiten gen, hori bitxarriaz, kantu batzu joetxean, eta esan gen, bueno, hau jentiari erakutziko xau, jentiak esatu duzkun, ingo Instagramera ez dakiz guztoko xekola jentiari ez dakiz egin kontu bat, oin Zukenako kontua, eta gero ja hortik urten ginean, basi ginen apur bat moviendo hilosez, eta jente gehiago elkarketan, azken nahi izpiaktan bakarrik jendu kantau, 3 akorde jo eta ja. Zerantik iten da zu izpia? Eider. Eider? Bota saludutxo bat, Eider. Eider. Burrengoan zuzatoz. Ez que holako hau zanetan inator beti, ez dut ulerketan. Bueno, beti dago, ez? Taldien beti dago.
bat berben bida hola. Bai, eta nahi toka usatia, ez da, gaztiena izatiarren. Kanta bitxen duzu bakarrik, ero? Nik kantau eta gitarria joten dut kantu batzutan, eta ja. Eta gero etxian jote dut pianoa 3 akorde, teklaua 3 akorde, eta jazta. Zuipe, joten duzu instrumenton bat, guztak jatzu musikia, lehenko eta bai? Bai. Entzuten duzu zukena? Bai. Hau por compromiso. Ez, mira, bai, ondo. Bai? Bai, benetan. Kanteko abestitxo bat? Bai. Dano batera, Dano batera? Kantau. Zini ez daki. Claro. Ez daki kantetan. Bai, ez. Bueno, igual dago. Lasai. Zinizketan dutuen. Zukena, talde berrixa da. Bai. Bueno, urte gutxi daukena, baina proiektzio handixa, ez da? Bai, ez dakit. Bai, isasan hasi ginen apur bat, lehenengo gu coverrak taola egiten, eta gero bai, bazkenean jagaukan gogoak zehose atarateko jakuria sana benetan. Eta ja apurat pila jarri ginen, eta bazkenean atara du, eta ikusi da, bai, maitz nahiko pila bola ez. Eta zukena taldean izena nundi dator? Ez que ez da bastoi historia, guau, esan duzula. Ez, da, zimaz, nere amamak eta, bueno, nik uste oto la historia, osea, ni bestak itxosa ondo. Ja, ez da inorren dira biar, ez? Baina, bueno, sartu, floriturak historia eta... Kontu da, nire amamak eta aieiak ekarten ebeila etxera, bueno, torten zalan izan behin Saharako ume bat, eta bere amama usteot zukena egiten zela, eta nire amari izena guztau izakon, eta nire aizpia eiderreri guratzen zukenan jarri. Eskerrak etxe bera jarri zen hori. Porque azkenean beste zezetako balixo izan dago, sakarra dalako. Ez, beste zezetako. Eta hori, eta azkenean esotzan jarri, eta txian gauzela kuarentena esan gen, ze jarriku, ez du jarri behar eidertan naia. Ba, zukena jarri gen eta zukena gatua. Politxa da. Ja, bai, Eta, zela eruaten dozu zure aizpiaz lan itian, plan... Diskuti egiten, ja. Bai, azako. Zuek zuena nahi arrebakin azarketa zai, bai, iguala. Osea, gogei xau, ez, sin más, oso ondora den garen aizpietani, eta... Gara, ez teizla esplikau, oso... Bai, azarraketan garenean, eta bai, ondo gauzenean, oso ondo gauz, oso gaizki bez, baina... Ba, bueno, gure pikiak, betiko mogura ez, ba... Zu eukiko zuen mogura, eta hori, baina, bueno, ez dela ondo. Osa, azkenean oso ondo... Ez dakit, moldaketan gara bixo be bai, o... Igual, nik ez da gizela esplikau zeus eta beak saulerketan garela mogura, ez? Nik uste. Eta taldea zeintuko zaketo, zure espiazuk eta zeintzu gehiago? Ba, gara, nire espiatani, gero, iratxe, bajua joten dagoela, hasi, gitarria joten dagoela, eta gero, oin dau, iza, baina berez dau xantin ordez, xanti kanpoan dagoelako, gitarria joten be bai, eta oin dau iza, eta bate izan albi. Eta gero, batzetik tekniko moura gehixinetan alda honetan entorten da Imanola Estudio bai, la taldeko beste bat moura. Eta hoxe. Hori grupaia aukitxonez, bestela gainontzi zeitzen duzu, ikesten zabitz, lanien? Bai, nik... Musikaz bizi zara? Bai, zea. Ez? Ez, nik ikasen dut Bilbon fisioterapia, osea, nada que ver. Baina, osea, jendeak esatu, bai, zea, no te pega, o ez da... Jende betzain dago kantaitian ikasi dutela ikusentzun, holako bat, ez dakitzu. Baina, bueno, bai hori, osea, ni Bilbon ikasen dut 3. mailan. Nik inaben ikusentzun eta ez dakik kantetan, tranquila. Ja, gaina, ez dakiztako laser ikusi, baina, bueno. Hori, fisio ikasten dut Bilbon eta 3. mailan. Eta ensaietan eta? Zelan geratzen zari, o...? Ez que ni naiz asko faten ensaietara. Faten naiz aldotenetan, osea, astian ziar ezin jot. Eta astian ziar iken dago normalian bat, gero estiralian ni bueltain naizenean, bueno, ostegun, segun noiz bueltain naizen beste bat, eta gero domekatan beste bat normalian, baina danak kriston bixamonakin egoten gara beti. Orduan, izaten da ensaio, en plan, que no cuenta, osea... Osondo. Baina, bueno. Aste honetan be batu die, zeure taldekideak zeu barik ensaietako eta bideotxo bat be guri zentzue bidaltzia. Kaixo zuek, bueno, gu hemen gauzen zaiaien, nahian taldekidea gara eta betiko moduan nahiak ez dakizela egin dagoen, baina eskake hau egiten da ensaio danetatik. Baina, bueno, bintzat entrevistatara baten da, así que espero du zuekin hori entrevista mugitea. Bueno, espero duzu baita ondo preparatuta aukila galderak, ze, bueno, egizan zagan hemen taldekideok ez dakigu nahiak zemuz erantzun badun galderak, baina, bueno, hoxe, disfruta iteko eta hoxe, bilur bali galdetu nahiari gauzak. Naia, akorda sordos en tortilla.
Ze jatorrak, Joder, ez da zer esan. Hori zan asmoa, Bai, hori zan gauzia, baina, joder. Eta gauza, bideotan hola lehen agerketan zen gizon bat gitarri eta joten eta onja ez da agerketan. Zer gizon? Julen. Flipain ebien. Bai. Ja, a ber, eske kontua ziginela ziren hori basatu duten aurten ginean kuarentenatik guk gixen gitarria joten. Orduan, proposatu nozkuen jotia gaztetxean, inzala gazteak etxetik ekimena inzala kuarentenan hori dana. Bale, gero hori inzan gazteak gaztetxetik, eta ja kontzertua jo bigen, eta hori ja kojona bingenan, en plan, eiderrestak igun joten benetan, Julen lagundu, eta Julenekin bazilanea izpia eta klasikoak izan dian, eta oso ondo ibaten dian, proposatu gotzan, baitzen oskun, eta hortik aurrera tarte baten gurekin egon zen. Julen burua da, goienako lankidea, berak emonduzko pista batzuk zeuriak, eta hasieran Aitorrek eitzen dauen zure bideo aurkezpenean aipatu dugu bera, baina horrez gain bebai, beste bideotxo bat be gure izen dagoen, zeuretako. ¿Qué pasa, Naya? Hemen hau ja, platua preparetzen zuzatozeneako. Bueno, akordain za, azkeneko aldixan goienan elkarrezketatu eskuenean ordu erdi behan du gaiago ginen, Sokia portutxakulako gitarrakoa arantzasun graudien elkarrezketa hortan, eta espero dut, gaurkua bintzat, orduan baino hobetotxua biltia. Oso ondo pasau elkarrezketan, eta ikusiko gara. Egurra! Julen murua, hasierako aurkezpenean, ontxe bideotxoa bieldu hau, platuan bakarrik egotia falta jako, Bai ez? Badator, hemen gainera! Muru, torri ona. Bai, aukiri bestago zuen, hemen jarreko nesu daki zurekin batean. Gaurko gonbidatua, itzalatan eitzen zabitze, Bakit, amizte agartu nahiz, ez dakit... A ber, Naia, benetan, ze pasau zan? Muru izen zan taldeko aitzindarizetako bat, eta bota intzezue? Bota inostain. Ez. Bota inostain. Reemplaza boi noskun, Ez, sin más, badala oso mutil okupaua eta txau muten bizitziak daneako. Eta beste gauza batzuk lehen etxin eben, baina zuek jakiteko nizela renkorozua, ekarri dut, nahiare inbeste guztain xakon gominolak, baina zuek bakarrik egun gozatzu galderak ondo erantzuten badu, bale? Zuek erabakiten duzuen noiz aldean jan, zer beha da gominolan obsesa bat eta agurako denpora nien jan, baina... Ez que jarri hau hemen, itxi hau. Oso ondo, hala, nekarpen egin ja, bala ja. Ale, agur! Txalo bero bat, Julenei? Bai. Beti hau, ez da? Taldean eta mutil guapo bat, ez da? Ez? Oinatikoa gainera, Zako jatorra. Haupa, Julen. Oso ondo, zelako detaietxoa gainera, Jo, ya te digo. Gominolak. Hola gure dagoen danak etorteko. Gure dagoen taldeko geixo etorteko, Guzti da gatzo gominolak? Bai, Baja. Hartu injarrak eta zeiru ingo. Elegiru. Hartu zure denboria, elegiru. Ondo. Gominola guztagatzula orduan. Bai, eske... Hobeto eze mutian eri hau. Peligro bat naiz, hartu. Bueno, mi pajani Vale. Bueno, jarraitxu ingo. Mastika ingo, ez? Bai. Zukena taldia, ze momentuan dagoen? Oin izango nekin nahiko momentu honian gauzela. Ez ara baten ensaietara, ondo? Horregatik zuek, ez. Zimaz, ondo diskoatara geben, kontzertuak emuten, badabitz lekutatik idazten eta hola bai, orduan. Nik uste hori ona dala, ez? Bastante lekutan zabitzi joten hartu. Bai, hori da, eta baina laizter urtengo da kartel generala, espero dut, suponik endot. Baina, bai, hori da, eske zinot esan nun joten duen, baina... Bastante... Nun baien hausen baten Ez que gauzia ni nahuela gero, oza, ni gero anoia, kanpora anoia. Eta orduan, oza, hori ba, justo oinatiko jaizitat apurata aurre lehen hau fango nahiz baina. Oinatik ja, azte bururu daukotzu ez, oza? Jairen baten egongo zara? Pentaren nabil, Nun baien bai. Gominolak endin bitzau, bestera ez da berantzuko galdera bat, bez? Nun baien bai, baina eske zinot esan. Bueno, orduan. Bueno, horregongo gare, atzeko atzeko kaleko jaixetara begira ongo gare. Bai. Bueno. Oinatin, bada movimentua, musikari asko dauz, Burrunda Faktoria eta opera dabil. Jodozue Burrundan, basabitz antolakuntzan horra atzeko lanian, zozutan basabitz? Ni enabil, ena Burrundan sartuta, baina hori egixeran kriston lana bitziken, jota ekimen guaixa da. Osea, pentsaixat jota ondo ina eta oso lan hona bitzela egiten, eta bai gujoen
ez dakit baina Burrundako lehenengo kontzertua izan ginen. Osa, tipo Burrunda estrena usanekoa. Enau seguro, uste baiet. Eta bai... Pobre bat hori, Bai. Jo, unos nervios. Ez, baina hori bai izan. Osa, gure disko aurkezpena izan Burrundako kontzertua eta oso posik egin esan oso jataka. Eta zen ja entzun duzun talde bakeixen guztien zatzuna? Burrundan? Bai. Ai, eske... A ber, ezin izan izan sakotara bez. Azte buru honetan datoz adibidez de Clayton taleta egin asko guztien izatela. Eta hori aurreko astean, ondela bi honitzen Zarazo da ikusten. Ez dakit, gero, ez dakit, nahiz akordain ontsi bertan zeintzuk etorrian Burrundatik, exacto, baina bueno. En general, oso talde honak ekartzen dabe, bai. Esango zatzun antolatzailea gustatuko zatzula bat batek artia gomendatuko zatzun bat batek. Zer, osea, Burrundako bari izatea bat etortzeko? Bai. Ai, ez dakit. Paso palabra, ez dakit zein. Mira, bestia onden, ordan natik gominola bat emuten. Gominola bat emuten gotza? Vale, emunik gotza gominola bat. Igual geroko gordeko, tezki hori aztema naiz... Jan. Bai. Venga, ba, oinau. Eta zeinekin gustatuko zatzun emutia kontzertu bat? Hola, edo zein? A ber, Euskal Herritik... A ber, nire asko gustatuko zaten... Adibidez, oin hola nahiko... moda, no? En plan, zea dauzela, ez nahiko aktibo dauzela, badidez, Eire, Itaka, ez dakit. Bueno, barkatuko jazue moztea, baina ja, nahiko ikin dezue, nahiko konversazio mendikan. Julen etorten mania, zer pasetan nana. Jolas bat ingo dugu, kaixo denoi. Zorena. Bueno, hemen txe, gertotzen ez zuri, bai, fiatu beharko dugu. Bueno, ikustet hemen nahiakin zabetela eta jokutxoa preparatuet musika mundun. Ordu, a ber, ze muzuazte kulturan, ez da? Musika kulturan. Dituta besti batzu preparuta zuentzat, honu jarriko ditut lehenengo 5 segunduk, eta ja, ez dakit, melodiakin edo ja entzutezunakin, jakin marko zue izenburua, abestiana. Izenburua, karo. Ez dit balio nahi hemen kantatzen hastea, ez da nik izenburua behat. Naiz txarra izan. Bueno, kero pixka gehiago luzatze dugu, ikusiko dugu. Maiua ikustet, iman lozuaz, demora guztian maiuakin eskun, ez dakit ze konfiantza iduzun honekin, baina bueno, maiua hemen erdin jarriko etorun txandak errespetatzeko, abestia jakin izan ezkero, altxa maiuakin, jo, bale? Hoi izango atxanda errespetatzeko. Larriko gertu da gotzu zuek horre, Bai. Guk ez, ez bada egin, Azkenik dana bota bioten. Bueno, jungo gea pixkanaga, bale? Nipe jo... Bai, zuke bai. Asmatu ezkero, izenburua goxoki bat zuentzat. Maiua jo, eta ezakin ezkero izenburua edo faiatu ezkero, beste guztik oportunidako dugu goxokia jateko. Eta inorrek ez badaki, ni jangoet, bale? Puntu ditza, ez, aukar, Venga, ba, lehenengo aki jungo gea, bale? Altagoz hemen. Boazi taldea, zukena, oroitzen. Oso, no? Hori, zamurre zan zeletako, Vale. Toma. Guain ja, altagoza ez da izan fain dite, baina guain. Bilketan. Bigarren egin, oso ondo, Venga. Azkarra bibili bidean, azkarra bibili bidean. Ez oso amurdako temendik hartzeko. Ja, gu bakar kortik aldoa. Hemen gaz, iru... Vale, hori da. Zein dugu? Gure zen faia egia eta zuen jatea. Hombre, ez. Hemen... Gaiza fiatzen, baina, galo, dienez diezango zukenakok. Ja, besti batzuk izango ya, galo. Guain aprobetxatu. Bai, hori da, aprobetxa bengot. Vale. Jakin nahi nuke hau da jita. Bai. Bueno, propaganda bat. Bai, entzun jakin nahi nuke. Ondo guaz, momentuz. Bueno, hirugarrena. Ai, joder. Ez da pentsatu, Claro, es que lehenengo pentsatu eta, nik lehenko batik ez da hartu, Hostia, jota ezagun. Vale, binoia. Bira. Uste ez dala ezagunena hemen, listatik, Ez que gauza bat. Ja, claro. Ezanek izenburua. La ez da. Ez da rebote, hola. Ba, venga, rebote, gaizu era. Oso, no. Jai entorte. Hori pasta gati gure nagarago irabaztia. Bueno, ni hemen nabide dozen ere potengo minolak ez dakitzela bian. Ja, ozen horren makin. Oso gertu dut, Hau ja saia izango da, Ni uste ez.
Ja, purtu dozue? Gure barik, gure. Ave Maria. Eta zelan esaten dau gero, berak? Cuando se Ez. ¿Cómo están los máquinas? Karri, konpondu ingot. Bueno, ¿cómo están las máquinas? Lo primero de todo. Oso ondo. Hori da. A ver, uste nun, osea, enekin enazka sartzen zala, baina bueno, ez da pasatzen. Venga. Purtu dozue ja, Joder. Ui. Bia mitikoa zala maiu hau, eta hirugarren moña, kanpoa junda. Bueno. A ver, Jaren, Vale. Venga, vos. Joder. Aitormena. Oso ondo. Zenena? Ertzainak. Oso ondo. Eta konturatu barik hartu ino, eta nik egatzen maiuak. Trampaketan? Trampaketan dut zea? Ez. Maiu hartzen. Gura barik izen da, Oso ondo, osea, seitu unaz banak izen. Ez da honesta bat ola asko. Goreti! Urrengoak ingoazen. Ai! Txon, ez da seguro. Nola? Ai, alai. Nola jakingo zabestia hau ongitza segundu zerretako batean jartzen mauta. Zurekin batera. Ongitza zerretako Oso jartzen ondo! Oso ondo! Zelan? Zurekin batera. Taldea esate bat zuia. Enton Sarmiento. Oso ondo. Eta ez. Denak asmatu zio bat, edo... Eia uste gula, nivela jugo bat emo zala. Oso samurra, oso samurra. Niko gure ez dut hartzen horretik, oso samurra, danak esaterako. Baten eukiotu lan. Horreko orduña. Venga, azkena. Azkena. Waka, ez? Ostra, banik eno jakinko. Zeienan bai. Bai, ez que oida, nik uste egun hemen ongo zara, nivel oso na. Ya está. Ni hemen ongo ditzen. Ez, zanietako. Bat bai. Ez etelago saldu. Julen egin mungo eta biderako behartu bat. Venga, ba. Ja, ez bat, hartu zuek. Dieta nahola, osea, que aztuta. Bueno, ba. Julen, eskerrik asko. Eta zera izan da, urrengo bajo guztaiago bat ekarriko, Hori da. Baina, nivelon hemen. Bueno, ba. Eskerrik asko, Julen. Eta zera izan da. Venga, berarte, xalabero bat. Oso ondo. Jo, zer musika entzuten duzu, a ber. Honei bai, entzun ditugunak, bai, klasikoa die. Zer geixau, entzuten duzu, horretik? Ba, ez dakit. TikToken agerketa izaten kantu, reggaetoia eta hola. Reggaetoia, zer? Bai. Zarrak, klasikoak eroin barrixak. Barrixak. Barrixak ze dau mundilluan. Ba, ez dakit, Raúl Alejandro. Ba, ez dakit, ez que asko ez dut entzuten. Igual, klasian, jarten dozkenen musika entzuten, igual geixo bideoak ikusten dut. Baina, klasian musika entzuten egote zari, Bai, igual lanak iten gabitzenean jarten dozkenen musika entzuten, igual geixo bideoak ikusten. Batzu da musiki baino ez da gozatzu egaztu Genero ondoan dago jazarrit. Barriketan egote zari egundana. Beha egondan nahi barriketan, no? Esan da. Bai? Ba, hemen ez, Rixili dago rixili gomina la janda, Eta? Nik ba, segun... Ez que, izaten badora lagana zaila bajarte dut Spotify-on musika para estudiar. Eta orduan... Bai, nire horrekin ikatzen dut. Orduan horreaz. Bai. Izaten ba, ez da, bakizton txorraia, hor ja... Zukena batzutan. Ala, que pelota! Atzo alaitzu zukena entzuten egon zen. Ez da, gaurko san... Jakin nahi nuke? Ez, nostalgia baita lehen nahi entzuten. A ver, zelan da? Bai, zea, ez. Ez? Venga, bakitzuela, jakin nahi nuke apurtxo bat, venga. Nik jakin nahi du. Dano batera. Hau ez dut oso abixa, bari ez dut abixa kantatu bilela. Bai, danon artik kantauko, nik jarraitzu ingotuet. Bai. Zela azten, bai. Bai, nire entzuten hona. Bai, Vale, aurrera ingo, espuso gure kantau. Gero ratzian ja. Gero kantauku. Sin kamaraz. Vale. Bueno, esan dugu, azte buruen bakutzula plana, kontzertuak eta ikusteko, gaur ratzaldien baukotzuela, saiotxua. Aurrera begira, kontzertun bat bakutzu lotuta lehen esan duzu, ezin ja, esan. Baina, bueno, ikusi honik hortizier kartelen bat. Bai, baten bat bai, jaigo du. Bakutzuela, placer bat behizango da, ez? Taldea, berrixak sarien enean, beste talde batzukin batera holtza konpartitzia. Bai, guretako... Zeuik asko entzun duzuen musikia, musika talde horrekin bebai egotia. Bai, bezoin bengokin jodu, ez? Oinala, azte bat. Ba, ez dakit, guretako azkenean, bada, osea, ez dakit,
azkenean bai diak gu baino gorau dauzen taldeak, ez da izela esplikau gu talde barrixa gara, eta gaina sako talde barri dauz. Euskal Herrixan, orduan, bai da, bada kriston aukeria, adibidez, zabasuna ikusi zula kartel bat, hori da topagunean joten dula, gazte topagunean, eta hori ba horra sako, dauz talde batzuk belako gindaola, sega bitu belako Ole! Baina hori, azkenean bai da kriston aukeria, jo, mutia holako talde txikina iri be aukeria, ez, eske bestela gubez goia signora, Apa zukena, Bueno, Gabitz komentetan zukena, hemen Oñatin, zeuk ikusi oso, Oñatin. Bai. Lehenengo aldiz guztiot ikusi goela, Trianako jaixetan goiena parke. Sevillan? Ez proba. Bai, bueno, Oñatin eta inguruetan bai, baina kanpotikoen entzutetzu, Eta, bueno, mesutxo bat bebi aldutzu, kanpotik, urrunetik. Kaixo danoi, kaixo nahia, zemoz. Niretako kriston plazera da bideo garrabaieko aukeria eukitia, ze ondela urte desente gontzen ni hor zuen lekuan. Nire kasuan Agirretxe futbolarixa elkarrezketatu geben eta Real Saldemoan niretako pasadat izan zen momentu hori. Eta oin bere leku berdinean nahia ikustian niretako kriston ilusinua ikendoz. Eta hoxe, mesedez ez pasabasko galderakin, badakit nahia pitu bat urduri egongo zaiela. Eta hoxe, nik esaten dut munduan beste puntatik bezuen kantuak entzuten jarraketan dutela. Eta patxo handi bat bialketan dontzuten bendik. Ze bolitxa. Hala, neuen espero, ni hor zaberzin izangoan. Que fuerte. Aia maketu idatzi bixat. Mai oso lagun bat, oin dauela Txilen ikasten. Eta hori, aia make ilusion. Handik entzuten egun ala zuten. Bai, bialketan doztela argazkixak kamiseteak. Oso, ondo. Bai. Ke guai. Oso, ondo, bai. Esaten duzte kontrolgelatik badaukila galderatxo bat, zegoen klasekidiek. Aber, zein dan kontakturik olan ezaunena daukotzuna mobien? Nik ez dago kontakturik mobien, en plan, zero. Ez? Ez dakit pentsain abil, baina... Musiko da nedauki olan manaierrak eta... Beste musiko batzuk eta... Hori ez da gisa. Ez? Nik ez dago behintzat. Ez tozulako ikusentzun. Ikusentzun gabitzen hor dauku, danenak hor. Ja. Ez, nik uste ez dagotela inoren kontaktua. Ez que gaina ez du iken telefono. Iken dagoenak berba, normalen iken du imeietik dana, tipo dana registrota gaitzako. Bai. Eta gero behin gerturaketan no da biela, iken dula berba telefonotik, baina nik ez dut iken berba. Naiz ni. Orduan, galdera txarra, ez tozu pertsonan aukeratu. Hortarako. Famosen bateko jarraiketan dutzu instan. Hola, esan duzula, honik jarraitu duzta. Peio reparazte gero lan. Baizea. Ze guapua dan, Bai, ero ez. Ez da guapua? Musikia ona? Bai, musikia bai. Ez dakit, ez dut jarraiketan nik uste. Ez dakit. Gaurtik aurrera gu jarraitzuko, bale? Bai. Gu ez gane famosua, baina... Ez dakit, jeneskin ez fijaiten asko. Ez dakit, zukena taldeari be. Bai, Idoia Zurmendik adibidez jarrakita asko. Apa Idoia... Bueno, uste hote, oin igual, ja de jarra xerri ota. Ez dakit, joanetan bakarrik behak urri xetontxe bertan. Bengok, baina eski hor bastian joan behakin bebai, zaren gurot. Ez dakit. Zetakik ez tozko jarraketan zuek lasai. Ja, Laizter. Laizter, bueno. Esperantzia. A ber. Eta kontzertuan aurretik bakotze ritualen bat, kontzertua hobeto fateko edo. Ez da kontzertua hobeto fateko da, apurat gu bromatan egin duen mitiko hori, taldeanak egin dagoela. Zer egin duzu ez? Ez que zinote esan ze esaten duen, ez zinote esan ze itzaten duen ze hori zin ja filtrau. Baina... Hola ningo. Ez zer, egin duen plan hola. Zukena, venga. Bai, venga, ba. Bai, bita hiru, Zukena! Bueno, gu pentsako holandala. Bai, ez da izango hola, baina... Pentsa holandala, eta jazta, bai. Hobeto ez jakitea. Hori txendo zu orduan. Eta zure favoritua zen jaola kontzertutan joteko zuen kantutatik? Ai, ja, ez dakit. Ez que nik uste aporran doiala aldaketan, ez kontzerturo. Nahi asko guztain xeta bibez nostalgiaren baitale jotia. Eta ez dakit, eta gero, ja, tipo, jakin nahi nunketa hola, jentiak dakixenak. Nik uste gehixen nostalgiaren baitale, baina aporra tristia, orduan. Motibauen-etatik, igual, jakin nahi nuke oroitzen, hola. O berzinua asko guztain jotia. Joten duela batzuk.
Oso ondo, Naia, bueno, eskerrik asko. Gaurkoan Galdegaztera etortziarren, zebi bai, txantxiku ikastetxeku hoi, kontrolgelan zauzien hoi, bueno, ikusiko txugu, holtza gainetan. A ber. Joango gare kontzertuetara, eta hoxe, bueno. Lehenengo jaran egongo. Hori da, danok itxen, zelan da? Zukena! Bueno, eskerrik asko danoi, eta urrengo saioa, datorren martitzenean, bakitzuen, Galdegazteko saioak goienan, eta baitxa TikToken bebai. Urrengora arte.